Interesgarriak, emaitza hauek, iparrorratz baten antzera laguntzen digutelako etorkizunean eman beharreko pausoak erabakitzen. Emaitzak, baliotzuak dira, bai, baina ez da, emaitza soilik, ebaluazio honen alderik garrantzitsuena. Baizik eta prozesua bera ere izan da aberasgarria. Nola egin dugun. Horrek ere, balio erantzi bat eman dio ebaluazio honi. Euskadiko demokrazia eta herritarren parte hartzeari buruzko liburu zuriaren irizpidei jarraituz egindako ebaluazioa da. Alor publikoa, kolektibotik, eraiki aldela erakutsi du, eta hiritarren parte hartzean oinarritutako politikak sustatu aldirela. Eta honetan, alde guztiek irabazten dugula.